Hola zuek, ze moduz, ongitorri beste bideo batera. Gaur izango da, egun bat nirekin. Segaitxik, gaur dukugulako irratiko kolaborazioa, baina, gaur zapatua da. Baina goiez bekera, zeinen ederra izango den festival ospatzen da gaur beken, eta gazteak bertan eren izan eukiko dau, eta bertatik ingo dabe saioa zuzenian. Eta pantoetan irigun bideo gaitxue. Orduan, torko esaten erekin ikusiko zuezela preparatzen gan, elkartu, no seke, no se kuanto, ez da hori. Eta ikusten duzuen moduan egia desberdin daukat, nire hile naturala harriz dagoa da, kiskurra. Eta erabakiot ja neskatu nahizela egun erosikadoriakin ibiltzian eta holan, eta orduan hola lagadot, baina evidentemente dutxagun bian nahi zorraztu eta hori dana. Así que nirekin zatu este gaur egun guztian zier. Hola zuek, ja dutxagun nahiz dezente jarri dotilia eta jantzi nahiz. Daukat ordu erdi, gozaldu eta makillatzeko. Nire ustez ez duztan mirarden moria, baina bueno. Outfitat da top hau, hola beltza, eta bintedetik heldu jaten txandal maravilloso bat, osea, superpolitxa da, la rosa, evidentemente. Txarak esango zeban, zeban oian beti hain biztosa, baina, me la suda. I'm sorry. Hola zuek, panto ez datu eta orkestu eta da hemengo senyora hau 24/7 batera garenean ga pertsona berdina. Así que etxe hemen gare poteuan, pixkat, unas cañitas, gero bazkalduko eta goiaz bekera. Así que... Gare poteatzen irupistiz, ez ez goietan. Ya, Marcos, ven. ¿Quieres aparecer? Bueno, Marcos be bai da piztiz, eta hori da lo guai. Irupistiz batera. Zeik besteko hemen saioan, eta gainera klabatu dugu asuntua zen musturrek sartu da saioan oso. Ale sartu garatzen Hola, cariños, ya indago gure atala, ez dakitzo zintzungo dan, baina hemen gari gazteako setian, oso berrondo junda, superrondo pasau dugu, eskerrik asko corazones eta horren gorarte. Bagoia zuer gara. Zuek, ez dakizu ez epazeko jaun. Zuean tipo fotokol bat, ez dakigu fotokala, baina nahi genuen hor argazkixatera, nik, pantoi lehen gantxau. Eta jarriga hor argazkixataratzeko eta zen jau batzui. Asi dia danak guri oiuka, en plan, venga, guapas, reinas, eta hola. Ez que ha sido buenísimo, argazkixak dia, superronak. Eta bengo ya salde sarrera. Hola zuek, ze moduz, ikusi duzuen moduan, bergaratik pixkat mobidua, torriga grabatzera kortua, xaxauko torri horiet. Nila zure bideoetan naiz un mas. Iar baina superaltua behitu el nivel. Hori, torriga grabatzera kortua, eiraten baserrera eta asako elur dago, eske behitu. Ikusi. Haze momentu itxela. Sare beltza. Joder, enfoka. Hola, zuek hemen gare mai dago inaziak pegatzen, kristonatzei txendau, eta menago gidoia ikasketan. Zindot nire hilekin ematen du, sose. Osa, ondo batiz, komunikazioa, ez da un fire. Hala, ikusiko zuen laster, xaxauko sare sozialetan, zerako, korto politxeitzen dugun.
Hola, zuek! Bueno, ja grabatu dugu Xoxoko kortua, superrondo geratu da, eta... Gero grabatu gure aldia gure plan hemen zait. Eta hori, Bamelagako bidixua, eta aurrengo bidixora arte. Agur! 3 pertsona honek gure zain.